Eusko Labela, elikagaien kalitatea eta segurtasuna bermatzen dituen etiketa bat baino askoz gehiago da. Nekazaritza lantzeko era berezi baten erreferentzia da. Gure lehen sektorearen eta euskal sukaldaritzak mundu osoan lortu duen ospe onaren ikurra da. Jakina gure sukaldarien meritua ere bada. Labur esan da, lehengai bikain baten marka da. Baina Eusko Labelak urrats berriak ematen jarraitzen du, eta gero eta garrantzi handiagoa ematen dio bere produktuak prestaturik eta eginik eskaintzeari, beti ere ohikoak dituen kalitatea eta segurtasuna gordez. Horren adibide ezin hobeago bat topatu dugu Arakai Urkaiko kooperatiban atera berri duten produktuan, Ekain markako hamburgesak. Kooperatiba batzuetan egiten ari den lana ikaragarri garrantzitsua da. Hau marka ofizial hoietako bat da. Datorren urtean 20 urte beteko ditu eta orain arte 2 ezaugarri nagusi izan ditu. Berme osoa eta erabateko trazabilitatea. Gure abereak euskadinaziak eta hilak dira. Ematen zaien jateko guztia dago kontrolatuta. Arategietan eta saltokietan ere dena dago kontrolatuta. Sierra bakoitzak bere ziurtagiria du, bere txartela du eta ziur aski hori da gure bereizgarria. Prestaturik saltzen diren produktuen kasuan, euskalokela erabiliz eginiko produktuak gero eta gehiago dira, eta lehen gaiak egiaztaturik dauzkate. Eusko Labelaren etiketa daukaten hamburgesek eta Euskal Herriko 11 arategitan euskalokela erabiliz egiten diren hamburgesek, baldintza guztiak betetzen dituztela ziurtatzeko, lantalde handi bat ari da lanean. Gure lantaldean 17 albaitari baino gehiago ari dira lanean. Etxaldeetan ganadua kontrolatzeaz gain, gure produktuak saltzeko baimendurik dauden saltokietara, gure arategietara ere joaten dira, Eusko Label izena daukaten produktu guztiak kontrolatzen dituzte eta. Hamburgesa hauek ekoizten diren instalazioetan ere kontrolatuta daude. Bertan erabiltzen diren teknikak artisautza maila apalekoak izan arren. 2 kasuetan, bai gure 251 arategi tradizionaletan, bai mota horretako establezimenduetan, kontrola erabatekoa da. Produktu bakoitzaren fitxa daukagu. Laginak biltzen dira, azterketa mikrobiologikoak egiteko. Abereen jatorria, espeziea, kalitatea eta osasun segurtasuna bermaturik daude. Euskalokelako abelburuak Arakai Urkaikon sartzen dira. Kanalak zatikatze instalazioetatik pasatzen dira lehenik, eta aprobetxamendu gutxiagoko haragi atalak beste instalazio batzuetara igortzen dira bigarrenik. Prozesua sinplea eta azkarra da. Ekain hamburgesa egiteko erabiltzen ditugu txalan aurrekaldeak eta hegalak, eta gero xenerrak egiteko produzitzen dien piezak, puskak. Pieza hauekin egiten ditugu moztu, pikatu eta 7 eguneko kaduzidadea ematen diogunez, egiten diogu aldan konserbante gutxina bota, ura eta zekalea. Eta gero masa guztia nahastu eta hamburgesa forma eman eta enbasatu. Haragia txikitu eta nahasi ondoren, hamburgesak kontziratzeari ekiten zaio. Ekain eta Eusko Label ezaugarriak dauzkatelarik, hainbat tamainatan eta formatutan aurkituko ditugu dendetan. Guk egiten dugun ekain hamburgesa, euskalokela seioa eramaten du, eta kontrolak egiten dizkiogunak gure ganaderoai, hasieratik hasita, bai produzioa, bai hilketa, bai despiezean da, horietatik gain, hazi fundazioak egiten digun kontrola dauzkagu. Hamburgesa hauek kalitate eta segurtasun baldintza guztiak betetzeaz gain, Euskal Herriko abeltzaintza ekoizpenerako irtenbide ona dira. Kontsumitzaileak ekain hamburgesa erosten duenean, erosten du bertako haragia, txalan haragiakin egindako hamburgesa, kalidadezkoa eta gure baserritarrak egiten duten ganadukin egindako haragia.
Eusko Labeldun hamburguesen jatorria hemen dago, gure herriko abeletxeetan. Jose Aranberri, Zestoako Ezenarro baserrikoak, urteko hilabeterik gehienetan ganadua mendiko larreetara eramaten du bazkatzera, eta abereak ukuluetan dauden bitartean oso baldintza honetan egoten dira. Hori guzti hori dela eta, ekoizten duen haragiaren kalitatea zinez handia da. Limuzin arrazakin lan egiten dut, 30 bat behi ama dauzkat, eta gero beste dozena 15 bat bigantxa aurrerako. Eta ganadu honen manejoa da, urtean, bai udaberri, udara eta udazkenean, larrean ibiltzen dira. Eta negu garaian, ikuluan daude. Txekorrak 10ekin egitzen ditut 7 bat hilabete arte. Ondoren txala apartatu, 10en gandikan, eta jartzen dut ikuluan gizentzen. Bai lastoa eta pentsuakin, pentsu hori Euskal Okelak baimendutakoa da. Josek eta Eusko Labeleko beste abeltzainek gainditu beharreko kontrolak eta etengabeak dira, ganadua ezinobeki gobernaturik dagoela ziurtatzeko. Hori beste gain balio bat da produktua merkaturatzeko orduan. Orain, hamburgesei esker, kanal bakoitza hobeto saltzen da, eta lehen hainbeste baloratzen ez ziren atalak orain hobeto aprobetxatzen dira. Nik saltzen dut Euskal Okela bezala. Eta Euskal Okela horrek ematen dit, merkaduan aukera bat beste okelaen gandikan bereiztuta joateko. Bestela bat gehiago izango nintzen ni ere, eta horrela Euskal Okela zigilu horrekin bereiztuta saltzen dut. Ni Urkaiko Arakai kooperatibako bazkidea naiz, nire txekorran salmenta komertzial horren bidez egiten dut. Orain gutxi arte txekorrak saltzen ziren osoikan, baina gaur egungo merkatuan eskakizuna erantzunez, gero eta gero zatituta gehiago eskatzen da. Eta zatitze horrek eskatzen du, sortzen du puntak eta puxketak gelditzea. Hoiei ertera emateko hamburgesak egiten hasi ginen. Eta hamburgesa hori Euskal Okelakoa izan da, bezeroai ematen dio babes bat, ezaugarri bat, hemengo okelakin egindakoa dela. Josek, Euskal Herriko baserritarrik gehienen antzera, badaki baserritarrak ezinbestekoak direla, naturinguruneak bizirik iraungo badu. Baina horretarako, kontsumitzaileen babesa behar dute.